Kaixo, Nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaurko proposamena etxeko txikitxoekin egiteko da. Zertan datzan gaurko proposamenak? Umeen espresioa landu nahiko dugu. Horretarako nik nire etxeko txikiei eskatu diet laguntza, 2 laguntzaile edukiko ditut, Jare eta Maili dira, eta beraiei esplikatu diet 4 kanta, 4 abesti jarriko dizkietela. 4 abesti hauek aukeratu ditut, pixkat, kanta estiloak, garaiak, ritmoak, hizkuntzak kontutan hartuz. Saiatu naiz pixkat, beraien artean desberdinak izaten kanta hauek. Eta beraiei esan diet, eukiko dutela tartetxo bat abestia jarriko dutela, eta beraiek eukiko dute tarte bat mugitzeko. Esan diet, aldutela dantza egin, salto egin, hitz egin, lurra erabili dezakete, hemengo espazioan dituzten gauzak erabili ditzakete, eta libreki mugitzen utziko diet. Minuto bat, minuto eta erdi, inguru. Librea izango da, nahi badute mugituko dira, ez badute nahi ez dira mugituko, eta berzera ateratzen den. Ondoren, jarri diet mahaitxo bat, eta mahaiaren gainean bakoitzak dauka bere folio bat. Orduan, folio hortan, dantza edo mugitu ondoren, beraiek daukate aukera, bertan, zehose idazteko, edo Mailiren kasuan adibidez, berak ez daki idazten, edo marrazki bat egiteko. Orduan hor, uzten dut hor proposamena. Abesti bakoitzarekin, mugitu, abertzateatzen zaien beraiei egitea, guk ere ikusteko, eta gero folio batean, aukera ematen zaie, zehose idazteko edo marrazteko. Eta berze ateratzen den. Orduan orain, ikusiko duzute, banaka-banaka, abestiak jartzen kungo gera, beraiek mugitu egingo dira, eta jarraian folioan zerbait jarri nahi badute jarriko dute. Bukaeran erakutsiko dizkizuegu, beraiek folioan idatzi, edo jarri dutena, edo marraztu dutena. Espero dugu gurekin ondo pasatzea, eta gogoratu mugitu etxean. Eseriko dira hemen, beraien mailan, eta marraztuko dute, edo idatziko dute, idatzi badezake norbaitek, kanta honekin sentitzen dutena, edo ateratzen zaiena. Marrazkiren bat ateratzen bazaizu, hemen bat zenbakian, ateratzen bazaizu zerbait, marrazki bat honekin. Iruditzen zaizu. Ez zaizu ateratzen ez erre? Ez egin. Ez du jarraitu dantzan, jarraitu.
Orain, eseri, eta ber kanta honekin, zer nahi dezuten? Zuk zer nahi dezu, dantza egin, edo mugitu, edo saiatu ber kantarekin ateratzen zaizun marrazki bat? Gustatu zaizu jare? Segi nahi badu, segi egingo du. Zer izer egiten nahi? Neska bat, oso ondo. Nahi badezute eseri, eta ber okurritzen zaizuen zerbait idatzi, marrazkin bat egin. Gitarrakin, neska bat gitarrakin, oso ondo. Cloquita. Bale, orain eseri, eta nahi badezute, marrazki bat egin, zerbait idatzi, kantaren inguruan. Gustatu zaizue? Beste bat. Jaren, nahi diguzu erakutsi kanta bakoitzean zer idatzi dezun edo margotu dezun? Bai, sin más, bai. A ber, lehenengo kanta, zala Dance Monkeyna, zukin dezu, dantza honekin? Oporretako disko
Diskotekan nahola. Hori karri izu burura? Bai. Eta bigarrena, zan musika klasikoa, ez da? Kanon de Bai. Patxenbel. Que estaban pasan mundiala zan. Eta gero, sarri, Zarri, oso ona iruditu zaizu. Txorak erikiten, bai. Eta gitarra indiozun eskai. Bai. Eta azkena, limbo, jupi, jarri dezu. Ematesun Hawaiian, neola. Hawaiian, jo, Zuk Maili, nahi diguzu erakutsi, margotu dezuna? Bai, lehenengo kantan uste dut etzen eukala gogorik, ez? Ez dezu pintatu. Oso ondo. Bigarrena izan da, Patxelbel, zuk etzen nula asko dantzatu nahi, eta indezu neska bat saltoka. Gero indezu, sarri, zuk ere indezu neska gitarrakin, ez da? Bai, ez da? Eta berazkena, erakutsiko diguzu? Azkenak zer zekan, martxa ondila? Mutil bat bizikleta. Mutil bat bizikletan ekarri dizu burura. Bueno, neskak, ze ondo. Ondo pasa dezute? Ondo baino beto. Bai, beste egun batean berriro egingo dugu? Bueno, esan aio da noi. Aio.